hizkuntzarena ez nuen beste hizkuntza batean egitea inoiz pentsatu edo planteatu. Berezkoa, naturala izan zen euskeraz egitea, masterra euskeraz egiten nengoelako eta proiektua Arizmendi ikastolarentzat zen, orduan hizkuntza naturala euskera zen. IPIA da ikasle etorri berriei hizkuntza errefortzua ematen dien irakaslea. Orduan, lan hori egiten nengoela, interesgarri ikusi nuen ezagutzea, jakitea, ze pertzepzio duten ikasle etorri berriek euskararen ikaskuntzaren inguruan. Hau da, irakasleek nola bizi duten eta zer pentsatzen duten bagenekien, baina nik nahi nuen ezagutzea ikasleek nola bizi duten prozesu hori. Ondorio nagusietako bat izan da, irakasleen pertzepzioak ez datozela bat ikasleen pertzepzioekin. Irakasleek pentsatzen dute etorri berriei hezkuntza erantzun egokia ematea erronka handia dela, eta askotan denbora falta zaiela, baliabideak falta zaizkiela, eta aldiz ikasleen pertzepzioa da laguntasun handia jasotzen dutela, eremu askotako laguntza, eta beraientzat laguntza importanteena dela ikaskideek ematen dietena. Bere ikaskideekin duten elkarrekintzaren bidez ikasten dutela gehien.